Gabon Larrina, ongit horri. Api. Zelan gabi, zelan doa aitatasuna eta bizimodu barri hau? Oso ondo, ezberdina, baina polita. Zek ematen du respetu gehiago. Ringera igo eta beste boxeadore batekin parez pare jartzeak edo umeak, oinatzeuk izanak. Bueno, umea oso ondo portatzen da, berez momentuz jarraitzen du ring kontuak izaten gogorrena. Ez dakit aita izateak eta esaten dute, buruan klik moduko bat egiten dizula, aldaketa batzuk izaten direla. Boxeolari bezala zerbaitetan aldatu zaituela esango zenduke edo horretan ez? Ni boxeolari bezala beti eman dizkiot buelta asko gauzei. Eta oinaz jaio denetik eman dizkiot bueltak, baina zentsu bat ematen. Oinaz jaio eta gutxira borroka bat prestatu behar izan nuen. Eta Kerman Los Angelesera joan zen, eta tokatu zitzaidan hemen ia bakarrik entrenatza. Orduan eman nizkion bueltak, baina zentsu batekin, esaten aprobetxatu behar du denbora, porque umearekin egon edut geratzen den eguna, eta aprobetxatuko dut topera. Orduan, zer landu behar dut, non egiten ditut akatzak, zergatik, eta hobetuko ditut holan. Eta ezberdin izan da, bai, zentsu eman diot holan boxeoari. Lehentasunak esartzen edo gauzak behintzat hobeto zehazten lagundu dizula esango zenduke. Bai, hori da. Azkenean priorizatzen gauza batzuk, ez? Ahalik eta denbora gutxienean tarte batzuk hartzen. Hobeto nahi nituen gauzak, oinatzik lagundu dizkitoi hobetzen tarte horretan. Kontziliazea posible da? Esan duzu, gauza hauek egin behar ditut eta ondo aprobetxatu behar dut denbora gero umearekin gehiago gona izateko. Guraso zarenean beti izaten da, ezta? Kontziliatzea ze zaila den. Zuk zelan daramazu hori? Ondo nire bikoteari esker, irati esker, porque zinean nik lan gutxi egiten dut, berak hartu lankarga hori, doa beharrera egunero bukatu zaila matatasun baja, eta doa beharrera egunero, eta nik lan gutxi egiten dut, entrenatzen dut, eta espazio hori daukatu meharekin egoteko. Beragatik izango ez balitz, komplikao. Izan behar zu, profesionala zara. Horrek esan nahi du, egunean, astean, ordu nahikotxo eskaini behar dizkiozula, zure burua ondo entrenatzeari. Zenbat ordu eta zenbat egun dira? Dira, asteko 7 egunak ez, baina 6 bai. Eta goiz eta arratsaldez entrenatu 2 ordu eta 2 ordu jornada erdia, baina joatea tokira prestatzea eta azkenean 5 ordu bai jaten dira. Batzutan hori saiatzen gara denbora ekonomizatzen eta igual bi entrenamenduak baten egiten ditugu, edo egun baten fisikoa da korrika egitea eta irtetzen asetxetik eta ordu beten egiten dut joan eta etorri. Orduan, batzutan motxe dute lan espazio hori, baina bai, denbora da. Boxeoaz gehiegi ez dakin arentzako, edo ez dakigun ontzako, eta ukabilkadak ematea besterik ez dela uste duten entzako. Zer entrenatu behar du boxeolari batek? Alde batetik fisikoa oso garrantzitsua da, baina asko gustu dute bakarrik fisikoa dela, eta ez, teknika asko landu behar da, burua be oso psikologikoa da boxeoa, askotan eman behar duzu ondo zaudenaren itxura hain ondo zaudenean, edo porrota izan ostean altxatu behar zara, edo garaipen batzuk jarrai izaten dituzunean ezin zara goian egon, porque oinak lurrean mantendu behar dituzu, burua bai landu behar da. Beste aldetik, janaria kontrolatu, azkenean pisu zehatz batzuetan lan egiten dugu borrokatzen dugu, eta horiek mantendu behar ditugu, gauza asko landu behar dira boxeoan. Eta pentsatzen dutenentzako bakarrik fisikoa landu behar dela, bakarrik kolpeak ematea dela, argitzea gaur egungo boxeolari hoberenak teknik eta defentsa hoben dutenak direla.
ikusten duzu gaur egungo Vasily Lomachenko edo oindela urte batzuk Floyd Mayweather, eta horiek ez ziren oso boxeolari agresiboak, lantzen dut asko defentsa eta teknika. Berez, pentsatzen dutenentzako bakarrik kolpeak ematea dela, ez dela horrela. Ez da horrela. Ideia batzuk aipatu dituzu eta horretan sakondu nahi nuke. Ikusi eta adibidez, sare sozialetan, noizean behin, esaldi motivazionalak jartzen dituzula. Hori asko lantzen duzu, motivazioa... Bai. Beti esate dut, nire karreran behintzat klabeak izan direla motivazio eta konstantzia. Konstantzia, egun batetik bestera, ez duzulako zer lantzen, izan behar duzu jarraipen bat, ez? Eta motivazioa jarraipen hori izateko eta egunero altxatzeko eta jarraitzeko lanean motivazio hori behar duzulako. Askotan nekatuta zaudelako edo goze zarelako edo igual nahiago duzulako orain semearekin egon, bikotearekin egon edo lagunekin egon, pintxo potera jeitzi eta ezin duzu, orduan motivazio puntu hori zure helburua lortzeko motivazio hori izan behar duzu beti buruan, porque bestela jende asko bidetik geratu da. Esaldi bat badaukazu beti zurekin, beti gogoan daukasuna? Edo momentu berezi baten edo jakin batean lagundu dizuna? Beti ditu burua lana eginez goaz aurrera hori esaldi hori, ez? Eta lana egiten aurrera pausoak emango ditu dela, eta ametsak egi bihurtzen esaldia, ez? Porque honetan hasi nintzenetik amets batzuk ditut, joan dira aldatzen, baina ametsak nahiz eta aldatu hor jarraitze dute, eta amestu behar duzu lortu arte. Eta gero, motivazioaz eta burua lantzeaz aparte, esan didazu oso garrantzitsua da baita ere, elikadura guk pisu jakin batzuetan beti egon behar dugulako, pisuaren arabera kategoriak ere, ez, horren arabera doazelako. Esplikatu guzu apur bat hori, eta zu adibidez orain, ze pisutan zauden? Nik gaur egun 64 kilotan nago, eta pisaje egunean 59 kilo eman behar ditut. Nik 1,63 m neurtzen dut. Nahiko pisu basua da. Gero adina gora egin ala, gero eta muskulatuago zaude. Eta neurtu behar duzu jate dituzun kaloriak eta jarraipen bat izan behar duzu. Kontu izan behar da bai eta profesionalekin egin behar duzu, porque ni askotan asko jaizten nuen. Borrokatu dut, lortu nuen tituloa 55 kilotan, izan zen 55 egun eman nuen. Pisaje egunean, urrengo egunean 60 kilotan egon nintzen, 5 kilo hartze ditut nik egun batetik bestera. Baina hori gorputzarentzako ez da aldaketa handia, batean jeitsi 4 kilo, gero urrengo egunerako barriro. Bai. A ber, azinean kompetizioa ez da sanoa. Kompetizioa beti lesiboa da, ez? Nik klaseak ematen dituenean, porque boxeatzeaz aparte, boxeo klaseak ematen ditut. Eta, nik normalean egiten ditudan lepo ariketak, lepoa lantzeko ariketak, ez ditute egiten nire ikasleekin, porque eurek egiten dute kirola osasuntsu mantentzeko, boxeoa osasuntsua da praktikatzea, baina konpetitzea ezen beste. Hori dituzu lepoa lantzeko ariketak lesiboak dira, azkenean lankarga asko daramago gainean eta lesiboa da, pisu igo eta jaitzia horiek ez dira batero osasuntsuak, ez dira onak, baina ez bakarri boxeoan, ikusten duzu judoan edo lutxan edo beste kirol olimpiko askotan eta daramaten lankarga ez da bat ere ez da bat osasuntsua, ez? Gero ikusten duzu Usain Bolt kompetizioan ostean ematen duela positibo arretxeagatik edo Phelps berak azkenean, ostras, egotea entrenatzen egunero 5, 6, 7, 8 ordu, gorputxerako ez da ona. Baina adibidez, zure borroka aurreko astea, zelan jaten dozu egun horretan, zer jaten dozu egun horietan? Hidratoak, arroza, zerealak, patata eta kentzen dituzu
ez bada guztiz, ia guztiz. Eta jaten duzu proteinak eta grasa osasuntsu batzuk, gutxi batzuk, eta gero azken egunean eta horreko egunean, pisaje horreko egunean bebai, likidoak entzen dozu. Orduan, ura kenduz gero, gimnasiora basoaz, tapatzen basara eta korriketen badozu ordu erdi, ordu bete, eta kentzen baituzu 2 kilo, bueno, dira 2 kilo gero pesaje ostean errekuperatzen dituzunak ura daten. Orduan, esaten zutenean, eske oso gutxi da 59 kilo. Ja, bueno, baina ez dira 59 kilo realak. Entrenatzen ditut eta kentzen ditut 3 kilo, eta gero berreskuratzen ditut berriz ura daten. Bideo batez esan didate, zure gozariak eta sareetara igo izan dituzula noizbait, eta bideoak jartzen dituzula. Bai, ni nahiko lotxaten az bideoak grabatzeko eta, baina, karo, azkenean boxeolariek ez dugu jarraipen bat olan telebistan, atletik bezala ikusten duzula egunero entrenatzen, berriak eta boxeoa jarraitzen dutenek, gutaz jakiteko edo boxeoaz jakiteko, zeletatik jarraitu behar gaituzte, eta egunero gotxe dutoko saltzen dudana, gero entramenduan gimnasioan olan grabatzena, hemen gaudet, pipa, eta azkenean, nahiz eta lotxate izan, behartze dut nire burua, porque zaleek dira sarrerak ordetxe dutenek eta merezi dute ez, zutaz jakita ez urtean lautan borrokatze dutuzen lagun egun horietan baizik eta urte osoan zehar. Honekin lotuta galdera bat egin nahi dizut, baina aurretik Ibon lehen aipatu duzulako. Esan duzu konpetizioa ez lehiaketa lesiboa dela. Arduratzen zaitu bi arretzi erretiraturik zaudenean ondorio fisikoren bat eukitzeak? Egia esan, gehien bat buru arazoak izatea, nik ez ditut kolpe asko jasotzen, nire boxeoa oso dinamikoa da, asko mugitzen naiz eta saiatzen naiz defentsa asko lantzen. Berez, borrokan baino entrenatzen hartze dituzun kolpeak dira gogorrenak. Baina ez nago guztiz arduratzen, igual txarragoa da, ez dakite, lagun batekin edo bikotarekin dituzun arazoak eta ez badituzu konpontzen edo familiarren bat hiltzen bazaizu eta ez baduzu dolu hori pasatzen, askotan bueltak ematen dizkizunean buruari latxagoa dira hartze dituzun kolpeak bainoetan. Esan dizudan moduan nik ez ditut kolpe asko hartzen. Eta gero gorputz arazoak boxeatzen dudanetik, nik lehen futbola praktikatzen nuen eta askoz lesio gehiago izan ditut boxean baino. Boxeoan moratoiren bat edo, lankarga handia daramazunean besaburutan bina dituzu edo ukondoetan, baina ez ditut olan lesioak izan. Ez nabaskar duratzen. Lehen esan duzu, Ibon, ni lotxatia naiz, baina boxeo zaleek eta nire jarraitzaileek merezi dutenik sare sozialen bitartez nire berri ematea eta apur bat informaturik eukitzea jendea. Orain, esango nuke urte batzuk ja, nahikotxo batzuk badirela, Bizkaian bereziki badaukala boxeoak loraldi bat, baina zu hasi zinenean, zeinengan fijatzen zinen edo nolatan hasi zinen zu boxeoan interesatzen eta praktikatzen? Ni hasi nintzen boxeoan futbolan aritzen nintzelako eta apurtu nuelako tibia eta peronea, eta gero eskaiolarekin nengoela, institutuan esan zidaten, hemen bengo kiroldegian emate dute boxeoa, frogatu dezakegu eta nintzen lagun batekin. Eta horregatik, niri bete gustatu zait kirola egitea, korrika egitea, pesak egitea eta frogatu nuen boxeoa. Eta momentu horretan gogoratzen dut, ez egoela nolan boxeo askorik Bizkaian, Euskal Herrian, eta estatu mailan ez dut gogoratzen. Eta hasi nintzenean batzutan jartzen nuen, ETV bat, ostiral eta larun gauetan, boxeo izarrak, eta ez nuen ulertzen. Boxeo hasi nintzenean eta denbora pasatu zen, jartzen nuela eta ez nuen ulertzen. Eta hori izan zen igual nire lehenengo kontaktua boxeoarekin. Horregatik orain klaseak ematen ditudanean eta masterklasak ematen ditudanean, saiatzen naiz boxeoa saltzea eta ez bakarrik praktikatzea boxeoa praktikatzeagatik. Baizik eta asaltzea eta jendea saiatzen ulertzea boxeoa
pues, nik ulertzen dudan bezala, zientzia bat bezala. A ber, esplikatu hori. Boxeoan daude mugimendu zehatz batzuk, zuk eramaten duzu guardia eta gorputza hartzen du jarrera bata edo bestea, depende pertsonaren anatomia, eta ematen dituzun kolpeak arrazoi bat dauka, eramaten dituzu ukondoak pegatuta eta ateratzen eta pegatuta, beratu behar duzu eskumuturrazko momentuan, horran ziku jotzeko, eta gero mugimendu asko guztiei ematen diet lan daukaten funtsa, eta nik zehatzen naz, jente ikusten duanean borroka bat eta telebista, ez izatea edozein pertsona bat bezala eta esatea, daude ematen kriston hostiak, mugimendu hori egiten du arrazoi batengatik eta gero bueltatzen da, porque gorputza holan dauka jarrita eta ematen dio guztiz buelta, eta holan da hori kate sinetikoa mugitzen da eta jotzen du holan, eta gero bueltatzen da gorputzarekin eta aprobetsatzen du mugimendu hori. Orduan, zehatzen azaltzea boxeoa zientzia bat bezala, Boxeoaren munduaren inguruan esango nuke gondaira, leyenda asko dagoela, indarkeriazko kirol bat dela, jende arazotsua dela boxeoaren munduan sartzen dana, zuk barrutik ezagutzen duzu, garbi dago indala urte desente, ze esango zenduke horren inguruan? Oin dela urteak izan daiteke auzo marginaletan boxealari gehiago irtetzea, porque errestasunak ez dituzunean gehiago borrokatzen duzu nahi gabe zuen ametzengatik, eta auzo horietatik irtetzeagatik. Baina Thomas Hearns munduko txapelduna izan dakoa esaten zuen, behin munduko txapelduna izan da eta zua altxatzen zarenean eta zuri sedazkoa direnean, kostatzen da gehiago izeko zeiretan irtetxeak horrik egitera, errestasunak dituzunean, kostatzen da gehiago irtetxea euria egiten ari duenean, edo 12 salto egin beharran 15 salto egin behar dituzunean, edo egurtuta bueltatzea etxera, Orduan, errestasun horiek izan ez dituzten pertsonek motivazio bat izan dute goraino heltzeko. Baina gaur egun ez dakit denetari dago, jentea gustatu zeiena boxeoa txikitatik eta praktikotu dena eta beste egunean munduko txapeldun gaztenetarikoa geratu zena Devin Haney 23 urterekin, horrek Las Vegasen bizi da, txikitatik ikusi du boxeoa, nik atletik ikusten nuen bezala, eta beti gustatu zaio boxeoa eta lortu munduko txapeldun izatera 23 urterekin. Denetari dago. Egia da, erakargarriagoa dala, holan historia hori, hasi zen bronzean, ez zeukan ahora zer eramateko eta behitu urteetara munduko txapeldunez eta bizi da Los Angelesko esedak zauzotan, baina, denetari dagoela gaur egun. Zure ibilbide profesionala 2016an hasi izan, Ibon, eta zurekin data zehatz batzuk azpimarratu nahi ditut edo gogoratu nahi ditut. Lehenengo eta behin, zergaitik Pura Vida? Pura Vida, boxeoan ezizenak eramaten dira, ematen du ezizen bat jarri behar dizutela. Eta nintzen Ibon Larrinaga, eta Ibon Larrinaga horretatzea, eta ez nuen ezinik behar. Eta ezizen hor rondatzen beti ez eta diamante, esaten zuten txiko guapo, eta pasatzen nuen horretaz, eta elkarrizketa bat egin zidaten, garri horretan, eta esan zidaten, zuretzako boxeoa eta esan nuen, nintzako boxeoa Pura Vida da, eta daukate oso boxeo dinamiko, asko mugitzen naiz, eta irtetzen naizenean gimnasetik sentitzen zera como Pura Vida, eta hori atera zuten hortik, eta eskerrak ez, porque besteak baino beto, Preti boi ez zitzaidan gustatzen bat ere. Bueno, Preti boi, badauka bere gantxoa be bai, Bai, eta beste boxaldi batzuk erabili dute, Pura Vida ez dut ezagutzen inork erabili duenik. Hobeto. Bueno, ibilbide horretan, lehenengo data daukat, 2016ko apirilaren 16a, zure debuta, Bizkaia frontoian, ze goratzen duzu egun horretatik? Ze geratu zaizu? Heldu nintzela izkinara, ez dakit saltotan
eta esan zidaten, bukatu hau. Ni amaterre boxeo afizionatu maila da asko puntuatzekoa da, nik beti konparatzen dut esgrimarekin, ez da, ikutu, eta gehiago nire pisutan, ez daudela kau askori. Eta profesionaletan ja kolpeak mine egiten dute, eskularro bat txikiagoa dira, eta heldu nintzen izkina eta esan zidaten, bukatu ja. Zegoen beste odoletan, zenbakita bat egin zioten, eta esan zidaten, bukatu ja. Eta azpian Kermale Jarraga zegoen, eta esan zidan, bilatu gibela. Eta justu atera, eta bat bila, eta gibelera, eta jauzi zen, eta horre lortu nuen nire lehenengo kaua. Bigarren data, zure lehenengo titulua izan zana. 2017ko maiatzaren 12an La Rosellen, Frantzian gainera. Bai, zen nire zazpigarren borroka, nire zortzigarren borroka, eta zazpi borroke profesionalekin egin dezokezu titulua. Eta zen zidaten titulo mediterraneoa egitekoan La Rosellen, etxetik kanpo, eta boxeoan etxean edo kanpoan egitea ezberdintasun handia dago, porque igual epaileek alde batera edo bestera botatze dute, publiko entzuten da, eta horrek kadardulinetan aldaketak egon daitezke, eta egun horretan, horatxo borrokatzen hasi horretik, nire anaiarekin egon nintzela kanpoan, eta hitz egiten eta holan, eta gero hurbildu zela nire bikote eta galdetu zion, zer ikusten duzu gon? Eta esan zila, oso argi dauka irabaziko duela, ez? Eta igo eta nituen guztiak nirekin eta irabazi nuen. Gero etorri izan titulo horren errebantxa edo esango dugu, baina nahi dut joan Estatu Batuetara, zure lehenengo aldira, Madison Square Gardenean. Hori esperientzia, betiko geratuko zaizun esperientzia. Bai, goratzen dut, Mediterranean defentsa galdu eta beste borroka bat egin nuen, eta irabazi, eta errekor on batekin ja, aste santua zen eta nire promotora ditu ninduen, eta esan zian izan zitekeen Nueva Yorkera jatea, Madisonera. Boxeolari entzako Madisona da, ez dakite Maracana, Anfield bat, da... Toki mitiko bat. Bai, dago Madison eta Las Vegaseko MGM, horiek biak. Eta esan zidaten, joango sinateke, eta nor da urkaria, zenbat salto, sortxe salto, Michael Conlan. Eta Michael Conlan, munduko txapeldun izan dagoa amaterren, birritan olimpikoa, brontze olimpikoa bebai, eta esan nion, borroka irabaztera joango naiz, baina Madisona, hostia, esateko aukera baduzu, egon behar zara. Eta arean nintzen eta esperientzia kristona. Kristona hegazkina hartzea eta Nueva Yorken horre heltzea, gero, aste hori, nahiz eta gozea pasatu eta egon asko ezin mugitu, porque egon behar zara deskantzatut eta bizitzen nuena kristona izan zen, eta gero borroka galdu nuen puntuetara, jende guztia ni zuzenean ziaten esaten, baina Larrinegak kaos galduko du, porque Michael Conlan munduko txapelden izan dagoa gainera zazpi borroka zituen 6 kaos irabazita, kriston zenbakiak, eta puntuetara galdu, baina borroka polita egin nuen, eta... Maia emanda. Bai, maia emanda, eta oroitzapen oso polita geratu zitzaidan. Eta beste bat daukadan nahi bonda, lehen esan duzu, ez da gauza bera etxean zein kanpoan borrokatu, eta igaz, azaroaren 17an Espainiako tituloa jokatu zenuen, eta etxean gainera, beken izan zen. Pentsatzen dut horrek min emango zizula, ez? Bai. Horri irabaziz izanak. Bai, borroka baino 2 hilabete eta erdi lehenago, nengoen 63 kilo eta erditan, eta tituloa zen 57 kilotan. Kendu behar izan dituen 16 kilo eta erdi. Eta boxeolari asko egiteko gai dira, eta ni jitsi nituen pentsatzen ondo nengoela, esan dizudan moduan boxea oso psikologikoa da, eta beti izan behar duzu buruan oso ondo dela, ezin zara bera etorri eta esan, naso ondo ikusten ez, beti zaude buruan super ondo nago, fuerte nago, harin,
helduko naiz ondo, eta beti ez zara ondo beltzen, ez? Eta kendu nituen kilo gehiago nire gorputxerako, eta borrokagunean nintzen bat ere entxufatuta irten, ez nintzen sartu borrokan eta galdu nuen. Eta bai, mina ze minduta etxean borrokatzea titulo bat eta ez ateratzea lana, ez ikustea bat ere ondo, ez galtzeagatik bakarrik, baizik eta emandako irudiagatik, bai, minduta. Aurten, eta Espainiako txapelketaren ostean, 2 borroka eduki dituzu Ibon, izan dituzu, 2 irabazi. Esango zen duke porrot horrek zerbait aldatzeko balio izan zizula? Bai. Normalean porrotek hori egiten dizute, ez, gauzi pare bat buelta ematea, ez, eta esan beharko litzateke bai garaipenekin, baina porrotekin egiten dituzu bai ala bai, ez, eta galdu nuenean bai egon nintzela bueltak ematen buruari, eta zein izan zen akatsa, eta alde batetik pisuz egon nintzen, porque 57 kilo oso gutxi ziren nirentzako, eta beste aldetik fisikoa lantzeko modua. Lehen altxatzen dituen pesa asko, eta lan crossfit antzeko bat, eta boxeorago nik uste dut funtzionalagoa izan behar dela, ez? Azkenean bideratu behar dituzu mugimenduak boxeoarentzako, eta aldatu nuen entrenatzaile fisikoz, bestearekin erlazioa mantentze dut, eta oso laguna da, baina behar nuen beste entrenamendu mota bat, ez? Eta hainbeste pisuz altxatzea eta altxatzen duzun pisua arrazio bat izateak, eta beste aldetik pisuz igotza, porque ez nuen pisua ematen. Eta, bebai lagundu zidan teknika batzuk aldatzeko, boxeoa, ulertzen nuen modu baten, baina norabide berri bat hartu nuen, ez? Apurtxo bat agresiboago eta fuerteago sentitzea aldi berean. Gauza asko geratuko zaizkigu aipatzeko, Ibon, baina denbora amaitzen ari da, eta azkenengo galdera iaia derrigorrezkoa da. Hurrengo erronka zein izango da? Hurrengo erronka, espero galdu nuen titulu hori, etxean galdutako titulu hori, irabaztea hemen, egitea hemen, 57 kilotan egin beharran 59 kilotan egitea, luman egin beharrean superluman egitea, irabaztea eta hortik aurrera nordaki. Jarraitu lanean, ez? Ez ziten dudan moduan, lana egin ez goaz aurrera eta ametsak bihurtzen. Horrela izan da, eskerrik asko, Ibon. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.